Getxok beste urtebetez itxaron beharko du jaiak bere formatu tradizionalean ospatzeko. Erabaki hori COVID-19aren azken datuak kontutan izanik eta espazio publikoetan edukiera mugatzari lotutako osasun publikoko azken irizpideak ebaluatu ondoren hartu dugu. Positiboen kopurua gorantz doa eta ez dirudi joera hori aldatuko denik uda garaian gitxienez. Horregatik, asko baloratu ondoren, uste dugu erabaki hori zentzuzkoena eta zuhurrena dela. Osasuna funtsezkoa delako eta birusa haren aldaera berria geldiarazteko beharrezko neurriak betetzen jarraitu behar dugulako. Udala eta udalerriko auzoetako jai batzordeak elkarlanean aritu gara jaiak eta paella nazioarteko lehiaketa antolatu ez daitezen. Beraz, aurten ez da ospakizunik izango. Mesedez, getxotar guztien laguntza behar dugu, elkarte, erakunde, gazte, adineko guztiena, pilaketak ekidin eta musukoa erabili. Uztailean, abuztuan eta irailean gozatzeko beste ekitaldi batzuk izango dira Getxon. Eta jakina, beste aukera batzuk lantzen jarraituko dugu. Alaitasuna, umore ona eta dibertsioa gure kaleetara eta bizitzera itzultzeko.